Felicitación. Izarrait, azpikaldean aurkitzen garagu, hori punta-puntan dagoen estatua duzu, Zuerren, amaitu zuen zelkapen nagusian, beraz, ondo dabilen argi dago. Erne, diferentzia gorantz baitoan, nik uste minutu erdi aurraintze, eta oraindik ere ez dira pasak izan hauek, beraz, ikus ezagunia zenbatean dagoen orain momentu netan bi gizona bera taldearen arteko diferentzia. 40 segundu. Bueno, diferentzia gorantzoa, badirudi aztean inor ez dela konpontzen, eta ea ustekabekoren bat dagoen gaur. Tokolik ez, lehen zaten bezala galarreta oso ondoa, oso pi, da guztaka korredore pile da, eta atzien pizkate deskordorio esan pizkate dago kusiko hamen zenan pegasio mitan den buño, baina besti bestabe gure buño entzago lanik egitea dorrun ba esaten da, bueno, buño egitea lagasi birgoak eugin hilana, dorrun ba David Danak alegintzen ba eskapetea baina ez buño algo egiten, dorrun ba horrek atake egin ez da konsegiten pilea ez da gugitea atzeti beste multotxo bat ator beste bosei txirrundulari eta handik egun mametrotara pelotoia aurreko taldenetan honen Jesús Rodríguez da aldegin ailean Joaquín Llach hemen ezinean lau gizagun bien bitartean aurrean Juan Tomás Martínez ere hor da zeurre txekoa John Untzaga izan daiteke ikusakun ia horrela da laudioko ez da John Untzaga aurrera godoa Fermin oie katzeti datozen txirrendularia tira pelotoitik ies egin dutenak Juan Tomás Martínez hor dago, Jesús Rodríguez ere bai, Lotus taldeko Luis Pérez. Gizona Luis Pérez da, eta zeurrekoa zein den jakitea falta zaigu, behar bada Rideura edo nolako bat izan daiteke, parkatu Rideura ez. José Rodríguez izan daiteke. José Rodríguez behar bada bai. Hau, Untzaga da, eta aurretik zijoana, Carlos Garrarreta, hortxe. Hau etira, lasterketa buruan doazen bi gizonak. Areitio, igotzen azita daude. Eta Zaldibarti pasatzen ari dira, atzeko txirrendulariak eta pizka bat atzerago pelotoia. Hortxe dituzu egin zuzen, Akazio da Silva, Tierrik Labeirolat, lehenago buño ikusi dugu, Oliverio Rincón. Ez da roi, berroi, segundotik, nik uste gote begitzen biztan dara bezala, eta hoi mandu hartuko dugu, bueno, bertan, ikusten zuen bezala, da nahi pentsa gauzi, ja, bere eskuen dagoela metaraino. Kilometro bat, areitio gainerako, eta ordoaz? Buño gera baki dau, ja, bueno, hoi nire toketetak. Eta dena, filan jarretuz, kusika, berre goraino gorta izotzen da den. Besteak ostera, uste dut, 8 kilometro elmugara bajartzen zuela hor. Bai, 300 metro haitxo gainak falteak errei, lehenko koi. Bai, eguneroko lana inbida honekoin. Eurrin jarritxe errestasunaz da kontrolau karrera guztile eta, bueno, aberse, han horretakatzen dagoen. Neko egor batek, baina hori... Puertas Mavisako gizon batela iruditu zaigu. 25 segundu, gaina errepateko kilometro bat, elmugarako 8 eta berriro ere Puertas Mavisako gizon bat da. Taldetik aldegin aian, baina Jani Puño gerreakzionatu egindu, eta errapatu egingo du ondoren. Pedrero dela uste dugu, alde eginduen gizona, Jose Pedrero, itzuri honetan ondo dabilen gizona hau ere. Baina Puño gestio utziko esan zik ere. Horra hurri nizte honek usten da Mikel, ez, bueno, dure izatik dut. Ez, Kalebulat da Silva eta pare-pare inteko zerak, buñok, baina ez dakita, ez zer intesinok indauen indurain, baina piskatarroa etxe honbo zan. Horatik azotan ikuste, lehenengo egunetik indurain ez dela aurrekaldean sekulere bini, eta behin baino gehiagotan harrapatu du ustekabean, bai, mendigainetan eta baita atzo bertan esatotrako geizterakoan edo lautada. Bai, atzoku da, maz, niko egarria da, ez, beren terreno ona, ean egoiti bera, aztutxuti bera, da, ezaban, ezanen, kontroletan karri, eta zeitakit. Horrek esan gero dut, pizkat, preparazio responsabilidade, ahuntidipatik, torri dela, ero,
bestela estego explicazioak, ze bestela ikusi ondo egiten da. Ikusi forma honein dagoela ikusten da, ze hor bigarren egunien behizan demostrazio txiki bat alkizan gora. Oraintxe hartuko dugu referentzia, pasatu dira Jon Untzaga eta Carlos Galarreta. Ea noiz pasatzen dan pelotoia toki horretatik. Laister izango da, diferentzia oso txikia da, nik uste 16-17 segundu ingurukoa, pelotoia oso luze baitoa. 25. Nik uste gutxiago dela, Fermin. Geuk hemen iruditan oso ondo ikusi dugu, eta nik uste 15etik asko gehiago ez. Pelotoia luze baitoa, eta bizkor gainera. Oin dana berantza, baina ez dakit, amago segundutako diferentzia hori nahikoa izan daiteken. Baliteke, baliteke, ze aurrin atope doi ez bizek, eta korrela nahi ez. Dorun horrek arrapeti ez, atzin de filan doi ez. Eta pelotei filan doi nien, abe dure hundi ezetan da. Argi. Eko zinier, ze buño bera bakarik ez doi, lan egiten hor, ze horre haritxo gaine kilometro bat eta zozereko laun zuzena dago eta horre lanaitie niko zerrezetan da. Konpontzeko motiua baditu uste, horrela heldu ez gero, bataren zatetapa, bestearen zamaiota. Ba, buinok errekuperatzen nahi dago, haintxe hortxe emidea lana goiko lehutaran, bestela ez dago errekuperago eta temporaik, eh? Baina atak egin da bestiak, horrekusen bezala, buino bakarik izten dabe. Ba, baina urbin zei, bere distanzia dela eta gero barrure. El mugarako 6 kilometro, diferentzia 19 segundakoa, geizten ari da. Ez dakio buño boti nun giltu dako, ze normalki horra hon bizan baina. Eta zila bera dara ira sorten. Da zilentako llegada txarra ez da, hau bero, hor otorren janti egin. Atzekaldean oso indartu datoz. Txirrendulariak nengo este hor hogei eta bostema txirrendulari etorriko direla behar bada intxe goti beren modu da eta hor itxura baten Miguel Indurain da aurrean joduena bai Indurain baina buño hor dago zur buño argi eta euren atzeti doana itxura baten Joaquin Jack da. Hortxe doaz hiru hauek aurreko Galarreta eta Untzagarekin batekin nahi dik. Bost bat kilometro helmugara iristeko eta lazerketa oraindik ez dago erabakita esan zikere. Badatoz atzekaldeko gizonak eta ekimofere hortxe duzue buñoren ondo ondoan. Gaur hemen batera iritsi ezkero, bera izan daiteke behar bada irabazteko favoritoa. Bai, baino behin, lehen guen biko dau. Bai. Zer, bigarren daidu behar nahi, ja kantzutan goda. Aurreko bia, Carlos Galarreta, Jon Untzaga. Jon Untzaga berantu zamar pasatu zen profesionaletara, txirrendularitza utzita ere egon zen, berriro hasi zen eta badu meritoa mutilonek. Hala ere esan behar da, profesionaletan beti ondo ibilarren, guztiz okerrez panago ez duela lasterketa pakar batera irabazi. Eta meritu gutxiagoz, bate baino gehiago gira bazidu. Bai, hori holan da. Ozak horrepe, klar, faltago pixkate hartzeneko velozidadie, pixkate esprine, ze zarria llego da eskapote irure lau bostek inge, beti puesto arteako inge. Ermu zarreran amairu segundu. Hortik oso gutxi gelditzen zaia, amairu segundu horiek nahikoa izan daitezke. Atzetik lubi da zorra tope, da zilua. Ja horrek ja horrin zikiztizken duko, harpetan bada horretu, ba ez dine zapalazteko. Lau bat kilometro elmugara iristeko, behar badak utxixeago orain. Iru kilometro lasterketa burua, 12 segundu daude, bi hauek eta taldearen artean. Untzaga eta Galarreta biak oso ondo konpontzen ari dira. Behar bada lehen ezagun dugun arrazoi horregaitik, diferentzia horrekin heldu ezkero Galarreta lider jarriko litzateke, eta Untzagak behar bada etapa irabazteko aukera izango luke. Behintzat, hobeto konpontzerik ez dago. Ez, interesak alde bizetzea da, korre, dudek ez dago. Oin ba,
gauza da ederra izango luzeken, euskaldun bitxek batera nire Arteko gizonak hortxe, orain, Jotake, iratzen ari den hori Rodríguez Magro, da? Magro. Bai, indurainek etapi lausteko ero, izango da. Ze horre espinine oso ondo atorteako indurain kurba nahurin hartzen moda, pixak orantza eba da, da, ingertu zelan da, bueno, posile askoreko. Errone diferentziak berriro ere gora egindu, 2 kilometro falta dira lasterketa bukatzeko, 18 segundu daude, bi hauek eta pelotoiaren artean. Kronometro martxan jarri beharko ditugu beraz, baliteke bi hauek ona iristea, nik uste dagoeneko apustu egin genezakela helduko direla. Hortxe dago Jon Untzaga, 28 urtetako laudiotarra, eta atzerago Carlos Galarreta, 23 urte, aurtengo bigarren denboraldia profesionaletan, Untzaga ostera 87 pasatu zen. Eibarren sartzen ari dira. Hori pelotoikoak, besteak, pixka bat aurrerago. Hemendik lasterrera ikusi ahal izango dugu azken kilometroei dagokion pankarta, hortxe gainekalde hortxe hortan jarrita. Nik pentsatu da, amaz ez segundu biztara zula. Hor nun bait, behar bada zerbait guzti. Buño, bera da behin, kontrarloja egiten. Ze, laguni pari dau. Ekimo etapi lagazteko, baina laguni pari dela uste dut. Eta hor dut, ba... Laizaz hartuko zaizkigu azkenengo kilometroan. Atzerengo repetxu eia, alfako... Bai. Hortxe dago pankarta. Hortxe dago pankarta, bai. Horain gehiena berantza. Eta 12 segundu. Edo zen kasutan... Segundo batu. Segundo batu, kendu gutxi duen, arrapetie... Alda papera izango da, eta gero kurba horretan, bi kasko sobeto hartuko dute kurba pelotoia baino. Bueno, pelotoia bera, luze torreko da. Pankarta betiko dintxe, pasatu dira pelotoiko gizonak. Ikurte zagun, ze gertatzen den emozioz beteriko etapa honetan. Elmuga oso hurbil behar dute izan gizon hauek, Carlos Galarreta eta Jon Untzaga. Etapa eta lider jartzea egon daiteke gaur jokoan, hor nunbait, ez dut alarri beharko dute. Jon Untzaga aurreko tokian, Carlos Galarreta berarekin, azkenengo bihurgune hortan. Sartu dira bitxi rindruariak, Jon Untzaga aurretik, metro gutxi gelditzen zaizkio, pelotoia oraintxe lehenagoko bihurgune hori hartzen, Carlos Galarretak ez dut diskutatu ere egin goitxura baten. Ba, ikizun buron broda. Eta, hortxe dago, diferentzia ikusi egin behar zenbatekoa den, lider jarri bai eiteke, ikur dezagon, bai, lider jarriko da Carlos Galarreta, lider jarriko da, bai, lider da Carlos Galarreta. Amaika segundutara, Piatxeslav Ekimov sartu dela uste dugu. Beraz, Jon Untzagaren zat garaipena, gauzak borobil atera zaizkie biei, eta 11 segundutara sartu da pelotoia. Hortxe dago Jon Untzaga garaipena lortu duen gizona. Carlos Galarreta izan da bigarren denbora berean, hirugarren Ekimo guzti dugu. Eta nik uste etapa amaiera politagoa ikustea ez dela batre erreza, Ismael eta Javier. Hori da biharra ondo egin, da gauzak ondo urten. Hori da liderra nik bakarrik gertatu da atzien, eta honek oso ondo porto die, da nik uste nahi baino forma hobi hauen daue Galarreta eta Untzaga, ez hori unak emdi bitxei. Untzaga atxik esan bidana da, afizion egutan, eza, eutibi korridu bari hon, eta lehenengo temporadia fitxen dut egin, o azkeneo temporadia fitxen dut egin garen, taldei pari, berak independente, ametxe estrinin bertan iruaren, duzan Balentxaga klasika. Bai. Arrazkero ja ba, talde egoki bat zen. Eta gaur, epatzen hasi doa ben... Hortxe dago Jon Untzaga, elmugara zen.
Eta lehenago esan duguna konpunketa hori nik uste argia zela horien artean. Ez dakit hitz egingo zuten, behar bada hitz egin beharrik ere ez zegoen. Ona okazuetan ez da hondi, ez da hondi beharrik, ze gauzak argi ikusten die, ze, bueno, interesak alde batetik liderra, eta bestiek etapie, bueno, garbi jau, ez da guzede. Beste, txirundari mordoska bat iritsi da orain helmugara, baina aurrekoen artean izan den leia, izan den burruka eta norka.